Kaixo kuadrilla, bueno, hementxe gare, Hirugarren metodokin hasi behar dugu. BPH, batez besteko prezio estatua, edo nik askotan esaten dut PMP, hori dator gazteleratik, prezio medio ponderado esan nahi du, vale? BPH metodoa beraz, inventarioa baloratzeko beste metodo bat, hirugarrena eta azkena. Eta horrekin jakingo dugu, galdetuko digute zenbat balio duen almazenak. Eta guk metodo honen arabera, media batzuk hartuko ditugu kontuan. Vale? Bueno, egoera betikoa, oain arte ikusi duna. Daukeu Nikolas, ikastolako almazenaren arduraduna, eta berari eskatu bertzaio behar deun guztie. Folio, goaizak, tiza, nahi de guztie. Eta metodo honen arabera, Nikolasi berdintzaio nundik hartu guk eskatzen deun hori. Berdintzaio aurrena sartu dan edo azkena sartu dan. Edo zein emango digu. Beti ere batez bestekoa kalkulatuko dalako prezioan. Vale? Eta hori da, guk beti almazena baloratzen deunen, gehatzen denaren kostua hartu behar du kontun. Kasu honetan, batez bestekoa. Vale? Bueno, adibidea, ja ezagune deuna. Enpresa batek, ekitaldiaren hasieran, urtarrilaren baten, dituen izakinen kopurua 100 unitatekoa da. Eta bakoitza kostatu zaio 10 euro. Ondorengo egunetan, operazio desberdinak itetu. Urtarrilaren 3, eosteitu 50 gehiago, baina beste prezio baten. Urtarrilaren 5, salmenta bat iteu, 7 erosi, Eta almazenaren balorazioa egin behar da BPH metodoaren arabera. Bueno, gure txantiloi famoso hau, ateratzen dugu, ezkerren datak apuntatuko diteu, gero kontzeptuk ere jarri beharko diteu, izakinak, sarrera, ortera, ozerdan, sarreratan, bakizue, kantitatea, prezioa eta horrek hartzen duen balioa irteratan igual, eta berde hortan, izakinetan, beti ze gelditzen den almazenen. Azkeneko fotografie osango genuke egoera zein dan. Vale? Bueno, lehenengo hontan, dudaik ez dau, enberdin da 3 metodotan. Urtarrilaren baten, Nikolas juten da almazenea, eta ikuste ditu darela 100 ale, 10 eurotan, beraz, almazenaren balioa, garbi dau, 1000 euro. Vale? Urrengo erabaz. Urrengok ere emateu igualtxue dala. Urtarrilaren 3, erosketa bat gertatzen da, 50 ale erosteie, kasu honetan 12kok. Eta 600 euro gastatzen dira hortan. Juten almazenea eta txukun kolokatzen dugu, hasieran lehentzeona eta bigarrena oain indeuna. Vale? Bakarrik jarraitu iten deuna, ze prezion media aterako dugu. Media ez atera 10 gehi 12 zati bi, ze ale kopuru desberdina baita hau. Orduan, inberdazuna da totaleti totalea. 1600 zati 150, 10,7. Ale bakoitza 10,7 ateratzen da. Vale? Orduan, salmenta bat etorriko balitz, badaki etorriko dala, prezio hortakok izango lieke denak, eta berdintzait, hasierako paketekok izan, edo urrengo paketekok izan, bale? Bueno, urtarrilaren 5, bat orga, salmenta hori, 50 ale saldu nahi ditugu. Eta zenbatekok izango je, akordau, utzako prezio bakarra daula, prezio da 10,7, bale? Bueno, hau da gertako dana, 50 horiek 10,7ko balio dute 525, eta almazenen gelditzen die beste 100, 10,7ko, zedena berdin balio dute, media atera deulako, eta hau da bere balioa. Vale? Erosketa badator, urtarrilaren 7an, 200 eroste ditut. Eta kostatzen zaizkit 15 euro, moneta unitate, ale bakoitza. Vale? 3.000 totalen. Almazeneagoaz, txukun lehentzeona jartzen dugu, 10,7kok, eta berrik erazten ditugu, 215kok. Beraz, totalen, dauzkeu, 300 unitate, eta totalen 4.060 balio dute. Ateratzen dugu media, 4.060 zati 300, eta ateratzen zaigu 13,57ko media bat. Alde bakoitzak hori balio dula. Beraz, urrengo salmenta eskatzen digutenen, 120, akordau, prezioi daukeula bakarrik, 13,57 hori, ez da dudaik, eta 300 zeuden, 120
irtetzen die, 180 geratzen die. Denak 13,57. Beraz, almazena metodo honen arabera, hau da. Bale? Hola irakurriko benuke, 180 unitate daude almazenen, denak 13,57 eta 2.992,6 euroko balioa dute denera. Bale? Ba, hoxe da, atera zaiguna, gaurko hontan. Eta teoriakin bukatu dugu. Bihar hasiko gea ja buruketakin. Bale? A ber zemuz. Bueno, animo edozin galdera, bakizue, aio!